Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon urteko asteleenena dela erabaki du. Bueno, egia esateko goiurik erabaki du. Atzoko egun eguzkitsuaren ostean Euskal Herrian hemenka euria ari du eta hodeiek zerua estali dute. Triste gaude. Nafarroaldean kontu zibili. Iluntze trumoitsua atorkizue eta badakizue zer. Bihar antzera jarraituko duela. Nola da hainbestetan errepikatu diguten hori? Euskal Herria ez zela hain berdea izango euririk botako ez balo? Gainera, bakizu ezer, ez gera kexatuko. 2022ko urriaren 10 honetan euri zaparradak jasan behar ditugu bai. Baina 1989ko urriaren 10ean hauxe zen desiatzen zutena. 89tik 90era Euskal Herrian eroritako edo jausitako prezipitazioak asko gutxitu ziren eta eurien gutxitze horrek ur mozketak eta suteak eragin zituen. Zarkitutako azpiegiturak eta eurifaltak erabakigarriak izan ziren. Horregatik, 1989ko urriaren 10ean, gaurko egunez, Bilbo aldean 4 orduz ura mozten hasi ziren. 1,5 milioi pertsonari baino gehiagori eragin zien lehorteak, batez ere Bizkaian eta Araban. Pentsa, Gasteizko udalak Madrilgo enpresa bat bilatu zuen euri artifiziala sortzen zuena. Orain aterperik ez euria ari denean, joak eta zeak beti itxiak barnean, irabaztera usartu eta galtzen ikasi behar orain. Agur esango dinagu behar den solemnitatea. 1990ko udaberrian amaitu zen lehortea eskerrak. Euriari abesti bat eskaini zion emakume bat aipatu behar dugu gaurkoan. Edith Piaf eta bere abestia Bi Pleut. Gaurko egunez zendu zen Edith Piaf abeslaria, musika frantsesaren dama handia izan zen Piaf. Betirako izango dira ezagunak La Vie en Rose edo Je ne rien abestiak. 1963ko urriaren 10ean hil zen, Gibeleko gaitzak jota, 57 urte besterik ez zituen. Et toute la ville est mouillée, les maisons se sont enrhumées. Goiurin ere Je ne rien hori eta izo gustatu. Eta goretiren Bi Pleut hori. Dirigé par un appel, les oiseaux des Nola zan, de ple? Edo il ple? Il ple. Gidei hori idatzi duenak ez du irakurri bertzuenean pentsatu, eta irakurri bertzuenak ez du lehenago irakurri. Beraz, hemen... Eta euriaz asko, Javier Agirre Sarobek. Gaurko egunez jaio zen Euskal Herriko zinemako argazki zuzendari ezagunena da. The Twilight sagako vampiroengan pentsatzen dugunean, zer irudikatzen dugu? Euria. Eta gogoan duzue The Road pelikula? Ez dago eguzki izpirik. Edo Amenabarren Los Otros. Ura ere, zeharo iluna. Hori, asko dakiela euriaz, Javier Agirre Sarobek. Zorionak. Zorionak, Javier! Zorionak. Ikuste dut badakida ze gastatzen zaion goretiri. Bera belaunaldi gazteagoko bat izan da, erreferentziazko argazki zuzendaria Euskal Zineman Javi Agirre izan dela. Eta, claro, Javi Agirre Saro eta Javi Agirre ditugu, eta hor, kortozirkuitu egin du. Egia da.
biak aski sarituak eta maila handiko zinemagileak noski. Euria ez, baina txalo zaparrada latzak entzun ditugu asteburu honetan. Bertsolari txapelketa nagusiko beste 2 saio izan ditugu, Donostian bat eta Lizarran bestea. Jon Euria albizurik irabazi zuen Donostian jokatu zen txapelketa nagusiko 5. kanporaketa 7 eta 6 punturekin. Eta Aitor Bizkarrak atzo 683,5 punturekin. Lehen faseko azken kanporaketa izan zen. Hola la Victoria Eugenia, joan den mendeko egun batez, aristokratentzat jantzi zintuzten urrez, granatez, ta ni deus ez dakidana janzteko era elegantez, enaizena glamurosa, ez janzkeraz, ez aldartez, floritura hobesten da maiz soiltasunaren partez, baina nik jarraitu nahi dut azaltzeko borondatez, sinpletasuna elegantzi falta ez dela izatez. Janzkeran enago ziur, baina bertxotan behintzate. Zahartzaroaren edertasuna, seme alabak edukitzaren alde eta kontrako argudioak, ligatzeko aplikazioak, droga mendekotasuna, denetarik izan zuen Victoria Eugeniako saioak. Los Llanos aretoa bete zuten 500 bertsozalek atzo, Lizarran. Bertan honakoa izan zen ganbarako lana. Zure egoera orain arte ezkutuan mantendu duzu. Gaur laguntza eskatu beharrean zaude. Eta osasun mentalaren gaia plazaratu zuen Bizkarrak. Guztiz aproposa gaurko egunerako, osasun mentalaren mundu eguna baita. Por el cuello, y si no te escucho, grita, te tiendo la mano, tú agarras todo el brazo, y si quieres más pues, grita. Osasun Mentalerako Mundu Federazioak sortu zuen eguna osasunaren mundu erakundearen omeren laguntzarekin. Guztion osasun mentala eta ongizatea lehentasun bihurtzea izango da aurtengo leloa. Gizarte postpandemiko honetan gai erdigunean dago bai, baina baote dugu arazoari aurre egiteko sistemarik, zein dira estrategiak? Munduko osasun erakundearen arabera, 6tik 1 izango du buru osasuneko arazoren bat bizitzan zehar. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of there, even if it... Baina beste egun ofizial bat badugu egutegian heriotza zigorraren aurkako mundu eguna da. 2003 urteaz geroztik ospatzen da egun hau. Heriotza zigorraren aurkako munduko koalizioak bultzatutako ekimena da. Heriotza zigorra desagerrarazi nahi duen erakunde abolizionistak biltzen duen erakundeak. Gaiari buruz ariko gara gaurkoan, egoera zein den hobeto jakiteko. Eta beste kontakizun erotiko bat eskiniko dizuegu. Kaixo Maitia egunarekin elkarlanean firfiran sortu dugu. Eta gaur bigarren podcast erotiko eskiniko dizuegu. Gaurkoan, bain shoppingeko saunara joango gara. Han bero-bero izango zarete eta gurekin ere bai, kafe eta guzti. Urriak 10 ditu gaur, urrea Victoria Eugenian bertxotan. Urriak 10 ditu gaur eta astelena da ongi etorri guztioi urrezko saio ontara. Bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin egundoko astelena duen emakumea, Goreti Oreja Michelena, arratsaldeon. Arratsaldeon.
Zuekin egundoko astelena duen emakumea, Goiuri Ezeizarandia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuekin egundoko astelena duen gizona, eta gainera sorbaldako minarekin dabilena, ezin dantza eginda. Atxona! Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 427 du, arratsaldeak 4:14 minutu, urriak 10, gu 3, urrengo 2 orduetan. Zuekin bat egiteko hemen bigarren kafean naiz irratian. Eta hemen diote, ole, Goretik egin du dantza azkenean. Ikasi dut. Ondo arkakuxo, adizabiltza, arratsaldeon zuri ere. Eta bide batez, zure maite duta kontatzen badiguzu, guk ere kontatuko diegu entzulei. Udaltzainek agurtu gaituzte, saioa hasteko, beraz, Tente! Dagoeneko zalantzarik gabeko saioa. Nonbait utziko nituen Eta ni hasiko naiz maite dutekin gaur. Bota. zuri buruzko apunteak. Maite dut kantu hau, lehengoan lagun batek esan zidan bezala, 1000 aldiz entzunda duzun kantu baten sentsazio ematen badizu ere, kantu aski ederra delako. Eta hori ere bada doaia eta meritua, Einaute Elorrietarena. Kasu honetan, zutaz letrak idazteko. Uste dute edozin konpositorek, kantugilek askotan erabilitako akorde, melodia eta bestelakoak erabili dituela, askotan gertatzen den bezala, baina zeder josi dituen hain kaso entzunak ditugun joera horiek eta niretzat kantu ikaragarria. Zutaz letrak idazteko. Zintudan arnaz sartzea zaztuta nonbait utziko zintudan. Goreti Oreja Mitxelena, zein da zure maite duta? Nire maite duta ere, abesti honekin erlazionatuko dut. Bai. Ara! Ze aurreko batean, kantu batera zenean, kuadriako batek bidali zidan eta esan zidan. Einaute Elorrietak atera du kantu berri bat, entzun, eta maite dut abestiak bidaltzen dizkizuten pertsonak. Esaten dizutenak, abesti hau entzun dut, eta zutaz oroitu naiz. Oso polita iruditzen zait. Zelofanetan zoriona. Goiuri Ezeizarandia eta zure maite duta zein da? Nere maite duta da, zure txorakeriak onartzen dituzten pertsonak. Edo zure erokeriak, edo zure ideia arraroak. Asteburu honetan lagunekin izan naiz, eta niri otu zitzaidan, hainbeste pelikuletan eta ikusi dudan plan bat egin nahi nuela. Hau da, Cluedo estiloko eriotza misterio bat. Beraz, ideiak internetetik hartu, moldatu, eta gidoitxo bat osatu nuen, eta lagun bakoitzari, egotzi nion pertsonai bat. Horietako bat, hiltzailea zena. Eta helburua zen, elkarrekin ordu batzuk igarota, deskurritzea hiltzaile hori zein zen, eta zergatik edo nola gertatu zen, gertatutakoa. Eta horixe egin nuen, eta lagunek baiezkoa eman zidaten, eta ez hori soilik baizik eta sartu zirela bakoitza bere pertsonaiaren azalean, ez dakit, Oskarretarako izendapena jasoko balute bezala. Eta iaia kuadria erdibitu dugu, nahi gabe, aserreak egon dira. Azkenean pertsonai batzuk zintzuak ziren, eta besteak ezain beste, eta horrek buru uste batzuk sortu ditu, baina aurrera egin zuten, ideiari baiezko eman zidaten, ideia barneratu dute, eta oso ondo pasa genuen, eta horixe, maite ditut horrelako txorak iritera animatzen diren pertsonak.
hemendik Arkakuxok esan digu, maite ditut nire ikasleak. Oh. Bueno, oso polita da maite duta, baina ez zara sormenaren lapikoan igerian ibili azkeneko minutuetan, Arkakuxo. Hala ere, eskertzen dizugu, eta hemendik beste entzule batek bidalitako mezuare eskertzen dugu. Aizue, bai, astelena, euria, denak zabiltzate astelenarekin, deno gabiltza, Inaute Lorritaren kantu oso polita da, baina kantu alaiago batekin ezin dugu abiatu saioa, ze ikusi dugu gainera, aritu arduzuela, ariotza zigorraren inguruan, eta, en fin, da, bai, badaukagu beste bat, badaukagu bat, a ber, honekin zer moduz. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Eta honek du lotura bat ere, ze konturatuko zineten euriari duela, baina konturatuko zineten desenteko beroa egiten duela kalean, eta lurrak baduela udako ekaitzaren eusain hori, huela tormenta de verano. Kantu alai nahi bazenuten, Daime Arozenarekin batera, Izarok, Limones de Ororentzat egindako, bere kantuaren bertsio hau, la felicidad. Hala, gora bihotzak. La felicidad. Huele a tormenta de verano, seguro, ojos color azul oscuro, seguro. Alamba, hace un par de días la vi por la calle la vi pasar. Hace un par de días la vi por la calle la vi pasar. ¿Dónde irá la felicidad? ¿Qué buscará la felicidad? Se giró y se me quedó mirando. ¿Ah, sí? Lo juro, me guiñó un ojo seguro. La felicidad que tú vas a ver cómo va. ¿Quién será la felicidad? La tan linda mulata clara, la rumba buena te llama, ¿Quién será la felicidad? Gure entzulei hola bihotza zertxo bait goxotu badiegu, edo harima zertxo bait berbiztu, edo astelen honi aurre egiteko aitzakiarik eman, izan da Izar hori, eta Daime Arozena handiari esker. Laster naiz irratian. We don't say. ¡Hola, Anuel! Que sepáis que los padres son los reyes. Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say Salamala.
saio berri baten estreinaldia. Kaixo, tesandon egin naiz, eta Zarramarrakoek gonbidatu naute, ez dakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, ze lotxa. Haupa, kaixo, Jon Iraola naiz eta hemendikan mezu bat erarazi nahi nizueke Zamarrama edo Zarramarra edo, programa Ximaurroi jarraitzen duzuen guztioi. Hemen goien klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxeanaz eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ez dakizarrakaten hor eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster, naiz irratian. Zarramarra. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaleko 4:25 hementxe naiz irratian, bai, bigarren kafean, eta tira, gauz asko kontatzeko, eta kontatzeko ditugun gauzen artean ere gaurko egunak urriaren 10 ematen dizkigun aitzakietatik abiatuta. Aitzakiak asko, badator Durangoko azoka pixkana hor hurbiltzen, badator udazken hasierako lehen musika diskoen agerpena, eta tartean aurreko astean, aipatu genizuen, Esti Marquezek aurkeztu berri duena. Eta gaurko egunarekin bat egiten duen kantu bat, ze osasun mentalari kantatu du Esti Marquezek eta alaxe azaldu digu. Kaixo, Esti Marquez naiz, ostiralean atean Itzokin jolasean izena duen diskoa, eta gaur irratian jartzeko aukeratueten kanta, disko hortako minen ingura abestia da. Gaur osasun mentalaren eguna da, eta abesti hori osasun mentala egin nion. Kezkatzen naun gai bat dalako, eta osasun mentalaren inguruan inun abesti bada, gaur uste eta proposa dela jartzeko, eta, hementxe dijoa minen ingura. Tematurikan irekitzean begiak, orain aldira salto eginaz, nine ematean egiak. Gogorta zuzen tiratu ala, apurtzen dira ariak, itxumustuan tematurikan irekitzean begiak.
Esti Marquezen Minen Aingura bere lan berritik hartutako kantua. Hark aurkeztu digu, hain zuzen ere, Hitzekin jolasean albumean, diskoan dagoelako eta gaurko egunarekin ere bat egiten duelako. Osasun mentalaren eguna izaki, honen inguruan ari den kantua, Esti Marquezen ahotsean. Arratsaldeko 4:29 minutu, eta gu bagoaz aurrera. Gaur osasun mentalaren mundu eguna da, baina heriotz zigorraren aurkako mundu eguna ere bada, eta honen inguruko hausnarketa egingo genizuela ere, eta hausnarketatik harata gore joango garela. Aipatu dizuegu, eta bagoaz bideo horretan Gariren bizitzak kantuarekin. Bizitzak ez du amor ematen. Giza eskubide oinarrizkoena bizitzeko eskubidea da. Baina paradoxa dirudien arren, gaur egun, 38 estatuk heriotza zigor polemikoa dute bere legedian. Bizitzea eskubidea bada, bidezkoa da heriotza zigorra. Bizitzak ez du etxitzen, ez bada mugalatzetan, ez badu goitena. Heriotzaren korridoreak pertsona baten harriadura fisiko eta psikologikoa eragiten du. Europako auzitegiaren epaiek aspalditik aitortzen duten bezala, betearazpenaren zain egotearen larritasuna eta erabilitako metodo bortitzak giza eskubideen Europako hitzarmenaren 3. artikuluaren aurkakoak dira. Galor, sailka txau errantzabal eta izaztu, izan nahiko zuken. Eta izan nahiko zuken. Gainera, ukaezina da sistema juridikoa oso garatua izan arren, beti dagoela akatserako tartea, txikia bada ere. Kasu honetan, akats baten ondorioz, errugabe bat exekutatzeko aukera zari gara. ...2008an gutxienez 569 pertsona exekutatu zituzten mundu osoan. Hau da, 2020an erregistratutakoak baino 120 gehiago. Heriotza zigorraren epaiek ere areagotu egin ziren. 56 herrialdek ezarri baitituzten. Aurreko urtean baino 140 gehiago. Beti esan kadabil, nire bihotza Txina, Iran, Egipto, Arabia Saudi eta Siria dira urrenez urren datu kezkagarrienak dituzten herrialdeak. Eta kezka honetatik abiatuta, 2003 urteaz geroztik, urriaren 10ean, heriotza zigorraren aurkako mundu eguna ospatzen dugu. Beti esan kadabil, nire bihotza erabakitzen ditu zoritxarraz, bere desira guztiak. Biz bakarretan, biz bakarretan, biz bakarretan, biz bakarretan. Ez dakitzuek zer pentsatzen duzuen gai honen inguruan, baina nire iritziz zigorran kerrau ez da bat ere beharrezkoa, eta gainera ez dut ulertzen zein den zigorraren xedea. Baina heriotza zigorra defendatzen dutenen argudio nagusia, krimena murrizteko garaian kartzela baino eraginkorragoa dela da. Baina errealitatean ez dago krimena murrizteko kartzela baino eraginkorragoa dela erakusten duen inongo frogarik. Atea ireki behar da, noizean behin, noizean behin. Eta kanpora atera, lehenik eta behin, lehenik eta behin. Aurpegian joko dizun, aize bera, aize Gainera, eraginkortasun hau ikustea ez da erraza.
Izan ere, hainbat herrialderen aldetik gardentasuna falta da. Eta honek zaildu egiten du munduan heriotza zigorraren erabileraren balorazio osoa egitea. Txina, Ipar Korea eta Vietnam bezalako herrialdeek heriotza zigorrari buruzko informazioa eskuratzea mugatzen jarraitzen dute. Eta horrela zigorraren erabileraren errealitatea ezkutatzen dute. Zergatik ote? Etxea uztu ez dadi, etxea uztu ez dadi. Eta herrialdeen arabera egoera aldatzen denez, Amerikako Estatu Batuetara begira jarriko gara. Euskal Herrian son handia izan duen kasu bat oroitzen. Eta askok dakizuen bezala, kasu hori Pablo Ibarrena da. Testu inguru pixka bat jartze aldera. Candido Ibar, Euskal Herritik Amerikako Estatu Batuetara joan zen pilotan aritzera, hainbat eta hainbat euskaldun bezala ona zen pilotan, eta, bueno, hantxe ofizioa topatu zuen, eta han egin zuen, han osatu zuen familia. Eta hantxe jaio zen Candido Ibar, Fort Lauderdalen, Floridan. Gainera ezaguna familia hementxe oso ezaguna dira, urtain boxeolariaren familikoak bai dira, da Pablo urtainen iloba da. Beraz, naiz eta Pablo Amerikako Estatu Batuetan jaio zen, hemendik oso gertutik jarraitu dugu kasu hau. Pablo Ibar 16 urtez egon zen Starkeko presondeiko heriotzaren korridorean. Ariketa 2016ko otsailaren 4ean Floridako auzitik gorenak heriotza zigorra baliogabetzaren eta epaiketa errepikatzaren alde egin zuen arte. Baina pentsa, 16 urte, zer egin duzu zuek azkeneko 16 urtetan? 16 urte egon zen Pablo Ibar heriotzaren korridorean, jakin gabe noiz helduko zitzaion heriotza horixe izaten badita ezaugarrietako bat, ez dakizula noiz gertatuko den. Garai harretan, Candidok bideia ugari egin zituen Euskal Herritik Amerikara eta Amerikatik Euskal Herrira, eta berak antxe kontatzen zuen beti nola etzekien, ea azkeneko aldia izango gote zen, semea ikusiko zuena, eta horixe sentitzea 16 urtez izugarria izan behar du. Pablori egozten zaiona heriotza hirukoitza da, hau da 1984ean, The Miramar Murders edo Miramarreko heriotza bezala ezagutzen den kasua egozten zaio. Bertan 1984ko gau batean Sharon Anderson, Mary Rogers eta Kasimir Sucharski hil zituzten, azken honen etxean. Seth Peñalbel eta Pablo Ibar akusatu zituzten heriotza horretaz, eta, bueno, lehenengo epaiketa bat egin zen. Epaiketa hori bertan bera geratu zen, etzelako ondo egin, eta, bueno, testigantza faltsuak, proba baliogabeak, denetarik eduki zuen, eta lehenengo epaiketa hori bertan bera geratu zen. Bigarren bat egin zuten ondoren, non Pabloren abokatua zenak, Kaio Morganek, ez zuen bere lana behar bezala egin. Eta epaiketa hau berriro ere baliogabetu eta hirugarren bat egin zuten. Izan ere, Kaio Morgan berak, abokatuak, idatzita utzi zuen, eta sinatuta, berak ezin izan zuela Pablo Ibar ondo defendatu. Ez zegoelako bere egoera onenean, ez zuela lan egin, eta bueno, urteetara jakin dugu Kaio Morganek zenbat eta zenbat arazo izan zituen berak ere, legearekin, alkoholarekin, drogekin, eta beraz guztiz baliogabea izan zen epaiketa hori. Hirugarren epaiketa bat egin zen 2018an, baina pentsa 1987an izan zen lehena. Urteak eta urteak epaiketak, 3 epaiketa beti urtero, egunero, esango nuke burrukan epaiketa bidezko bat izateko, eta 2018an iritsi zen epaiketa. Bertan,
esperantza ugari, bai Euskal Herritarrek eta bai Estatu Batuarrek, Pabloren familiak, Pabloren emazteak, izan ere ezin aipatu gabe utzi, Tania Ibarrek aipatzen duela, heriotza irukoitza gertatu zen gauean elkarrekin zeudela, elkarrekin pasa zutela gaua, Taniaren aizpetako batek, 5 aizpa dira, eta aizpetako batek horixe ere aipatu du behin baino gehiagotan, bera ere etxean zegoela, Pablo eta Tania etxean zeuden bitartean, inoiz ez da onartu Taniaren testigantza, eta Tania eta Pablo ezkondu egin ziren, Pablo kartzelan zegoela. Pentsa, Kandido Ibarrek askotan esan du ez, berak edozer gauza egingo lukeela semearengatik, eta ulertzen duela edozein aitak, edozein gauza egingo lukeela semearengatik, baina berarentzat semearen inozentzia geroz eta argiago edukitzeko arrazoietako bat izan da Taniak ez duela Pabloren alboa utzi azkeneko urte guztietan, zeberak esaten du, noski ni aita naiz eta zer esango dut, baina Tania 18ko neskato bat zen, 18ko urteko neskato batek zer irabazten du gezurra esaten, eta zer irabazten du azkeneko 28 urtetan bere senarra alboan eduki gabe eta hainbeste diru galdu epaiketetan, abokatuetan, hainbeste denbora, hainbeste joan etorriak kartzelara. Bueno, proba hori hortxe dago, beste eta beste egin bat proba bezala, eta orain ez gara horretan sartuko ez baita gaia. Baina 2018an berriro epaiketa bat egin zen, epaiketa horretan erruduntzat jo zuten Pablo, naiz eta lehenengo epaiketa hartan balio gabetu ziren probak erabili zituzen berriro ere, 3. proba honetan. Pablo kartzelan jarraitzen du, momentu honetan Okeechobee Correctional Institute kartzelan, oso kartzela arriskutsua, esaten dutenaren arabera, pentsa, duela urte pare bat, Pablo bazkaltzetik bueltatu eta bere ziegan, bere kidea hilda topatu zuen, 7 labanka da, sartu baitzizkioten. Beraz, heriotza korridorean egon ostean, kartzelan jarraitzen du, oraindik betiereko kartzela zigorra baitu, eta gainera, kartzela ez da batere seguroa. 28 urte oso gogorrak, eta hala ere itxeropentsu jarraitzen du. Guk gurean elkarrizketatu genuen Kandido Ibar, Pabloren aita, eta egoera azaldu zegun pixka bat berak inork baino hobeto ezagutzen baitu. Historiaren inguruen gehiago jakin nahi duenak ere horatzean entzuten ari gara, eta bere garaian aztertu genuen, Maiten Asaninaz lankidearekin El Estado kontra Pablo Ibar, telesail laburra, HBO katean oraindik ikusgai dagoena, eta bertan oso zehaztasunetik eta gertutik ezagutu daiteke goiurik ondo azaldu eta labur bildu digune historia, eta esan da bezala, Maiten Asalinasen laguntzarekin Kandido Ibar entrebistatu genuen hemen bigarren kafean, eta hausiak izan zirenaren, hausnarketetatik edo gaurkora ekarri nahi izan ditugun. Eta oraintxe bertan, ze egoeratan aurkitzen zarete kasuari dagokionez, 1000 buelta eman ditu kasu honek, zeren zain zaudete? Bueno, uste, atzeneko nik gaitxununa, jaua izango da, kasta hontan aiatzeko edia, transkript lengo juizioko papelak. Bai. Da, hori berda, hau hartzeko, zein hartu berdan, da, nola hasi berdan, horren momentuen azte hontan izango da, uste, aiatzeko. Ze, bera, hiltzeko zigorra, ez, edukizadu bere gain, Pablok, urte askotan, ez, eta bai lortu dezuela, behintzet pena hori, ez, bertan bera ustea. Bai, hor, gure Broward County, como se dice, horko herri hortako juizio asuntuan, hoize bagarri irazi deu, urtea danetan, beste gizte zer irazi deu, ja? Hori, golpe de sentia, baina, etzako astu betiko zigorro gide da, ateatzezko alima deu, aniberko, así que, alde bat emateu, bai, irazi deu, bai, egine da. Baina, bestaldea, lanien zehiber, atago alima da. Jakina nahikoa ez da, errugabe batentzat.
Tania, Pabloren bikotea dena, 1984an, erailketa hirukoitza eman zen gau horretan, Pablok gaua berarekin pasazuela defendatzen pasaditu urte guzti hauek. Zergatik ezin da hori proba gisa egiaztatu, frogatu, zergatik ez du behar bezalako pixurik, kasu honetan? Nik uste hori ala fiskalak eta ala erabaki zen. Aurrengo juizioan izan zen, testigu bate atea ez, estrategia hori izan, bi aboguak, bi Penaverda Paulo, eta nola etzaken zerre, behar zakoenan kontrajutia, eta, claro, orduan ez zuen deklara, eta orduan ez zuen juizio nulo, eta gero bigar nien deklara zuen, baina orduan jarra zuen eos ingen nula, zetik ez zuen emisuen deklara, eta, claro, hori harta galditu da, eta, sinistupena zina eta biadu berdan, claro, horren beste urtean, ez du eosteian, así que hori da, garbella, baina, claro, beste jendik hori sinistu berdu. Hauxe esan da bezala, antenan gurekin duela gutxi bat egin duzuen ontzat, duela hilabete batzuk, Kandido Ibarrek, bigarren kafearen mikrofonotan, naiz irratian egindako adierazpenak, eta gaur, Kandido Ibarrek, Pablo Ibarren kasuaren inguruan emandako azalpenak, ez da egit ondo esan dudan, gaur Pablo Ibarren kasu hori gurera ekarri dugu hain zuzen ere, kontatzen ari ginen bezalaxe, gaur delako heriotza zigorraren aurkako mundu eguna. Ez baitu eraman dirurik, ez harri bitxirik, edolako ondasun utxalik. Lapurra saratu zaigu gaurra txeana, lapurra saratu zaigu guztion isileana, geure altxor preziatuenera jodu zuzenean, tartoski gordean genuen adiskide bilduma txotik, ale ordezka ezina ostu digu, ostu. Eta Pabloren kasua aipatu dugu, baina gaur-gaurkoz Espainiako nazionalitatea duen Ahmed El Sadani Gali, Espainian 20 urte inguru bizi izan dena, hiltzera kondenatuta dago Egipton. Aipatu ez dugun arren, maigaineratzekoa da, heriotzara kondenatutako pertsona asko ingurune ekonomiko auletatik edo sozialki baztertutako sektoretatik datozela. Izan ere, zailtasun handiagoak dituzte beren burua defendatzeko behar dituzten lege baliabideak eskuratzeko. Adibidez, Indian, epai hori jasotzen duten pertsonen 70% baino gehiago, gizarteko geruza pobreenetakoak dira. Gauza bera gertatzen da Estatu Batuetan, 80% baino gehiago, egoera ekonomiko ahuletan baitira. Pixkanaka honen aurrean borrokan ari direnei esker egoera hobetuz doa. Jadanik 154 dira heriotza zigorra abolitu duten herrialdeak. Hau da, munduko herrialdeen 2 herenek baino gehiagok. Baina, hala ere, oraindik borrokan jarraitu beharra dugu, bizitzea guztion eskubidea delako.
Eskerrik asko, Goreti Oreja. Amaika minutu eskas arratsaleko 5:00 eta gu bagoaz aurrera mentxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Nik hartu diot, Wes Andersonen pixkat kosmo sortako nolabaiteko zea bat, zantzu bat. Bueno, pelikula indie gehiengoek daukaten zantzu hori, igual, ez da? Osan entesan, Juno bat edo... Indie filmeak edo film xaloak edo naif indie hauek badutela zerbait amankomunean. Bueno, ez dakit batzuk dira personaje karakterizatuagoak, beste batzuk ez, baino bai... ez dakit, asko aldentzen da David Fincher batetik, ez dakit Hitchcock batetik, beste film askotatik eta beste estilo askotatik, badukate zerbait, elkartzen dituna indie, eske indie horren zabala da, orduan indie igual zabaltzen joan da. Ez, baina, indie da independiente, ez? Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Keep Calm and bigarren kafea. Zer moduz doa zuen apostuak, zuen kinielak? Doazen gure kinielak. Zuen porra bonoloto edo dena delakoak? Zea amaitu da, Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusiko lehen fasea. Bani, Champions Leagueagatik etzinela galdezkariko eta... Ez. Baina hauxedan ere Championsa, ez pentsa? Bai, nik ere Championsa dokeratu barba dut, hau nahiago dute. Edo munduko kopa, edo bai. Bani horrela xeritzen naiz, futbol zaleak aritzen diren bezala, jokalariak beharrean, bertsolarien izenak apuntatzen, eta ikusten, zer gertatuko den, eta norro gehiagoka bizietan izerdiak botatzen aritzen naiz. Atzo izan zen, final laurdenetako azken saioa, Lizarran, eta horrela dagoeneko badakigu zein 24 bertsolari arituko diren ondoko fasean, final aurrekoetan. Badakizuen nola aukeratzen diren? Ze sistemak zalantzak sortu ditzake, Esan nik ez dakit, ikusten ditut hor puntuazioak eta ikusten ditut lehiak, baina gero ez dut inoiz pentsatu nola den. Nien ez Roberto zalea, así que azaldu barko didazu hau. Perfecto. Hau da, Charlie eta txokolate fabrikan bezala... Horren zalea bazara, txokolatea gaur eskini diogut ez ezko esan du goretik, baina... Bueno, baina gure entzuleak ezagutuko dute ez da, Charlie eta txokolate fabrika. Goretik bale bai, ez? Nik ere bai. Bale, perfecto. Nik zetu batzen nola zan, tabletan agertzen zan olako papertxo bat, eta... Horixe esan nahi nuen, tiket urrezko papertxo hori izaten zen Willy Wonkaren mundu fantastiko horretan, eta hemen ere badago urre koloreko tiketa, izan ere
urrengo fasera pasatzeko batetik dauzkagu 2017ko bertsolari txapelketa nagusiko finalean parte hartu zuten 5 bertsolariak. Horiek zuzenean pasatzen dira urrengo fasera. Eta hauexek dira Aitor Mendiluze González, Amets Arzaiu Santia, Beñat Gaztelumendi Arandia, Sustrai Kolina Akordarrementeria eta Unai Agirre Goia. Eta esango duzue, eta Maialen Lujanbio Zugasti zergatik ez, irabazi egin zuelako txapelketa. Eta beraz, Maialenek etxean itxeron barko du txintxo abenduaren 18 arte, finalera arte. Ze ez du lehiatu behar bere postua lortzeko. Bere postua badauka. Askotan galetuko zioten, baina kaso nik ez dakit erantzun duen inoiz. Hori zer da, opari edo zigor? Ze finalera arte itxeron behar izatea, lehiara sartzeko ez da gauza onegia ere ez? Ez, eta gainera joango da, pentsatzen dut ikusiko dituela, bertso saio hauek, ikusten ditugun bezala, eta joango dela ikusten ea beste lehiakideak zer moduz ari diren, eta ez da erreza izango ez, giro honetan, abenduaren 18 arte itxerotea, baina agian berak nahiago du, eta agian disfrutatzen du ikusten guk disfrutatzen dugu bezala, edo agian ez du ezer entzun, eta nahiago du itxean... Ez misterio, Gaiari entzun gorra egite. Aizu, hauxe ikertuko dugu, eta galdetuko diogu, eta ea zer erantzuten duen. Esan den bezala, 24 bertsolari arituko dira urrengo fasean, eta 5 soilik aipatu ditugu. Osatzeko dauzkagu final laurdenetako irabazleak. Hau da, Getxon, Arrasaten, Gotain Iribarnen, Gasteizen, Donostian eta Lizarran garaile izan direnak. Eta hauek dira, Alaia Martin Etxebeste, Joanes Ilarregi Martzol, Nerea Ibarzabal Salegi, Aritz Mujikalasa, Jone Uri Albizuri eta Aitor Bizkarra Ruiz. Baino, matematikan adituak bali bazarete eta gehitzen bali baituze hauek eta aurretik aipatutako 5, oraindik jendea falta zaigu. Zenbaki nahiko ditxosuzkoa gainera, falta da? Amairu, Eta amairu horiek nola geratzen dituzte? Puntu bidez. Eta hau izaten da hor matematikoki denak begiratzen puntu erdia gora, puntu erdia bera, ze noski azkeneko saio egin arte, ezin da jakin, zein diren amairuak, ze agian, eta hau adibideak dira, ez da horrela gertatu, baina adibidez zara, Donostiako txarrena, bertsoari puntu gutxien lortu dituena, izan daiteke Lizarrako onena. Beraz, puntuen arabera, hori joan behar da, pixkanaka, saio bakoitzaren ostean, puntuak begiratzen. Horregatik esan bezala, azkeneko sairo arte, ezin jakin, zein izango diren urrengo fasera pasatzen direnak. Eta gaur, astelena denez eta atzo izan zen ez azkenekoa badakigu. Eta honakoak dira. Oiana Iguaran Barandiaran, Nerea Lustondo Plazaola, Anela Bakamaioz, Julio Soto Eskurdia, Onintzan Beita Maguregi, Agin Laburu Rezola, Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola, Maialen Arzaiu Santia, Einaut Martikoren Alizaso, Saioa Alkaiza Guaiar, Miren Artetxe Sarasola, Asier Azpiroz Iztueta eta Iñaki Apaletegi Astigarraga. Ez garela erdia ez da ere. Beraz, hortxe, urrengo faseetan parte hartuko duten 24 bertsolariak, baina datu bitxi bat ekarri dut gaurkoan. Oier Jurramendi txapelketako koordinatzaileak esan duenaren arabera zen nien naiz hasi kalkuluak egiten, aitortu behar dizuet. 34 urtekoa da aurtengo bertsolarien adinaren bataz bestekoa. Gazteena, Gorka Pagona Barraga izan da, 2000 urtean jaio baitzen, eta... 22 urteko. Edo 21 urte, 22 betetzeko. Kalkulo hori errazatzen, Bai, baina entzulea laguntzeko, izu. Eta zarrenak... Etorri den neskau gaur goretu! Zarrenak, Aitor Mendiluze eta Unai Agirre dira. Markada gero, zaharrenak Aitor Mendiluze eta Unai Agirre izatea, nahiko gazte izatea da. Bueno, 34 urteko bataz besteko adina, adin gaztea da. Noski, izan ere Aitor eta Unai 1900 eta 75 jaio ziren. Hori ze bada, inigo? 47 urte beteko dituzte aurten. Hor laguntza behar izan dezu, Goiuri? Ze letratakoa zean, Egunean behin ondo? Gaur ez dut egin. Gatzo gabeko 12 pasatxo egin. Bueno, galdetzen badute, badakizue, aurtengo txapelketa nagusiko bataz bestekoa, 34 urtekoa dela. Argi urteak badirela, zuetan iartean. Aizu ezen, baki bat ederra dakigu, guztira 222 gai jarri behar dituztela.
hori oso zenbaki borobila eta polita da, baina honen inguruan eta gaien tematikaren inguruan eta segituan jarraituko dugu jurirekin izketan, ze arratsaleko 5 hortxe bueltan ditugu eta segituan gure estudio zentraletara egingo dugu salto egoi belategirekin bat egiteko bitartean, hemen txuzen zaituztegu, nik aurreko astean deskubritu nuen Aitor Rubioren azken lana gozatzen, Izarren musuak kantua. Zeruak izarren musuak ta ziginen dantzan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Arratsaldeko 5 oraintxe ditugu eta bagoaz naiz irratiaren estudio zentraletara. Segituan gure lankide Egoi Belategiren eskutik azken ordukoa ezagutzera, ze astelena da eta berriak ere asteburuaren ostetik badatoz pilatuta bata bestearen atzetik. Keep calm and bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donosti aldea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 81.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz irratia. Beno, bertso giroan jarraituko dugu eta segituan izango gara Egoi Belategi lankidearekin harremanetan, baina Goiuri, baipatu du nik 222 gai jarri behar dituztela, eta... Zezen baki polita, 2022ko txapelketan 222 gai izango dira. Eta akaso oso bertso zaleak zaretonontzako oso zifra normala da, baina asko dirudi horrela entzun da. Gero da, saio asko direla, bertsolari asko, bai. Pentsa, lehen fasean dira 96 gai. Final erdietako lehen itzulian 52. Bigarren itzulian 33 eta finalean azkenik 51. Horrek guztira 222 gai ematen du, Imanol Artola Felix gai jartzaileak gaur atarean kontatu duenaren arabera, eta wow! Haze zaila gaiak jartzea, oso zaila iruditzen zaitze, zuri esaten dizute, venga, 222 gai idatzi paper batean, burura etortzen zaizkizunak. Horrela bapatean ezin da, ez da bertsoa bezala, dena bapatekotasuna ez dauka, gaia jartzeak. Baina, gero azte zara pentsatzen, eta tira, bai, ateratzen dira, ze gainera gai bakoitzak ertz asko ditu. Eta gai bat izan daiteke, aurreko azten aipatu genuen bezala amatasuna, eta hortik gai ugari atera, adibidez, horixe, ordunaldia eten nahi duen neska gazte bat zara, edo 40 urte dituzu eta ama izan nahi duzu, baina zure bikotekideak ez du nahi, edo itxaron egin nahi du. Hori bi gai dira, gai beretik jaiotako bi gai desberdin, beraz, haizu, denetariko gaiak daude. Aurten gauza ugari entzun ditugu, eta nik uste dut bertsolariak aritzen direla bereiek ere apustuak egiten, ez? Aurten, hau fijo. Hau eroriko da. Hau eroriko da. Azterketa garaian ikasleak ibiltzen ginen bezalaxe, edo ibiltzen zareten bezalaxe. Zuk goreti zertzera, dandan ikasten duen horitakoa? Eske gaur egungo metodologiaren baitan azterketa... Ez da deora. Bale, pixkat boomer geratu zei galdera. Bai. Ulertu dut. Markatu, Ez da zer besatzen inogo. Nik egingo dizut azterketa orain. Ados. Adibidez.
zuk gai jartzaia zara. Aurtengo bertsolari txapelketan. Eta puri-purian dagoen gai bat aukeratu nahi duzu. Adibidez, zagit, ze gai iruditzen zaizkizu aproposak bertsoak osatzeko, gaur egungo gaiak. Jo, bat GKS nahi, hori da... Begira. Hori erortzen ari da? Hori ez dut entzun momentuz. Ez ditut bertso guztiak entzun, tortu behar dizuet, ez ditut dala hori bat aurreko saio guztiak entzun. Urkulluren luka, beste bat. Urkulluren Oso luka. azalekoa dirudi, gaiak, baina, iruditzen zait, Urkulluren estetika berri honetan, badagoela nola sakondu bertsoaren bidez. Bueno, dira, larun bateko saioan, Victoria Eugenian ospatu zuten saioan, adinean aurrera egin eta edertasunarekin zer gertatzen den, hori kantatu zuten, Urkulluren gaiak hortxe bazuen kabida. Bida, segituan berreskuratuko du hori, baina berreskuratu duguna da gure estudio zentralekin konexioa beraz Egoi Belategi lankideari, paso emango diogu azken ordukoa ezagutzeko. Egoi Belategi, arratsaldeon. Nahi duzun neurrian. Baina mikroari mutea gendu behar diogu Egoi, bestela ez dugu entzungo, eta orain bai, esango nuke, arratsaldeon Egoi. Arratsaldean bai ohituko gara. Haupe ekipo arratsaldeko 5:04 minutu. Antza denez, arazo teknikoak baita ere, sintoniarekin hementxe arazotxu batzuk ditugula Donostian, baina azken ordukoa badugu eskuartean. Esango dugu EH Bilduk Bakartxo Ruiz eta Unai Urruzun aurkeztu dituela Mahai Politiko Nazionalaren bozeramale berri gisa. Koalizio Subiranistak berretsi du premiazkoa dela Euskal Herriko zerga erreformari buruzko eztabaida sakona ateratzea. Zentzu horretan gogora ekarri dute joan den astean EH Bilduk ongizate itun bat aurkeztu zuela oinarrizko bigairen inguruan, herri honetan sortutako aberastasuna modu justuan banatzea eta baliabide publiko nahikoak izatea Euskal Herritarrei bizi baldintza duinak bermatuko dizkien zerbitzu publikoak izateko. Finean, erreforma fiskal sakon bat. Zentzu horretan, Urruzunok azaldu du egungo krisian izkoitzean egiturazko neurriak hartu behar direla. Modu sinplean labor bildu du, gehiago eta hobeto bildu. Ildo horretan, erreforma fiskalaren beharra Europako agenda politikoan eta mediatikoan dagoela adierazi dute, eta Europako batzordeak berak von der Leyenen buruaren ahotik estatuei erreforma fiskalak martxan jartzea eskatu izan diela. Horixe, arreta gunetako bat bestia Ipar Euskal Herrian dugu Lurzaindia eta LB sindikatuek jakitera eman dutelako Arbonako auzian aldaketak izan direla azken aldian. Gauzak horrela 3 etxe eta 4 hektaria laborantza lur erosteko eskaintza aurkeztu zuen jabeak atzera egin du azkenean. Oroitzearren, joan zen abuztuan LBek eta Lurzaindiak salatu zuten jabetzako etxea eta ondoko beste 4 lur hektareak 3 milioi eurotan salgai eman zituztela eta eroslea Parisko bikote bat litzatekela. Uda ostean berriz ere ondasun horiek salgai atera ziren 3 milioi euroren truke laborariek espekulazioaren aurkako safer egiturari galetu zioten lur horiek erosteko lehentasunezko prozedura martxan emateko. Etzen alakorik eman, baina azkenean badirudi presioak emaitzak eman dituela eta azkenean bikote ark atzera egin duela eta ez duelako Arbonan kokatuta dagoen etxaldea ez da inguruko lurrak erosiko. 5:07 minutu esan dizuet, arazoak ditugula sintoniarekin, beraz besterik gabe konexioa itzultzen dizuet, eta informazio gehiago arratsaldeko 6:00 aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi eta esan da bezala, arratsaldeko 6:00 aurrera informazio gehiago, baina guk gaira itzuliko gara. Ze gaien inguruan ari ginen. Bertso saioen gaien inguruan. Ui, bertxoetan. Baina ez jarri ni bertxotan, Ez? Ez. Ados? Ni ikusle. Eta ni bertxoak aztertzen, baina hola bapatean ez dut botako bertxorik. Aipatzen ari ginen, ez? Urkulluren luka. Hor ginen egia da. Galdetu jazu gaien gatik, bai. Urkulluren luka. Adibidez. Orain hautezko... Ukraina eta Errusiaren arteko gatazka ere izan ziteken gaietako bat. Bai. Inflazioa, prezioak, limoiak zegarztia duen, kontratu zarete? Eta laranjak. Horren inguruan egin dezala norbaitek bertsoaz, bai. Asarren nauka. Limoi asko jan dituz azken alian? Limoi asko gustatzen ezkin limoiak,
Esan egia gintonik erantzako erabilituzu. Ez. Baina esan bezala 222 gai izango ditu aurtengo bertsoari txapelketa nagusiak eta horien artean badaude batzuk errepikatzen direnak eta badaude besteak puri-purian dauden gaiak direnak. Adibidez, dagoeneko entzun ditugun gaien artean aitonak ligatzeko aplikazioa nahi duela. Zeona. Hori duela 15 urteko bertso txapelketan ezin zitekeen entzun. Bueno, baina aitonak ligatzeko aplikazioa behar duela, eta bilebak zer antzuten dio, insersoko bidaiatzeko aplikazioa geiztazu, aitona? Hor benidor inguruan ligatzen da gehien. Ez oso bertso interesgarriak izan ziren, bai, izan ere aitonak ez zuen nahi familikoak enteratzea isilpean nahi zuen. Beraz, noski, ligatzeko metodo batzuek ez zuten baliorik berarentzat, berak nahi zuena zen sekretuan eta bueno, kilikiliak nahi omen zituen. Hori alde batetik. Bestetik, online jokoak eta apustuak, ze hori apostu etxeena ere azken urteetako gaia dela esango nuke, naiz eta apostuan asko ibili den herria garen. Baina online jokoekin erlazioan, hori gaur egungo gaia da. Etxe hutsak eta okupazioa hori ere entzun dugu. Txikitatik pantailak izaten ditugula alboan, gai hori ere egonda, bertso saio hauetan, izan ere, badakizue gu ere mugikorrari pegatuta egoten gara, eta geroz eta txikiago garenetik dakigu teknologia erabiltzen. Beraz horiek horrela puri-purian dauden gaiak eta urten dagoeneko bertsoari txapelketa nagusian agertu direnak. Baina beste batzuk badaude edozein garaitakoak izan daitezkeenak. Adibidez, aitarekin erlaziorik ez zuten bi alaba, hori izan ziteken beste edozein urtetakoa. Inoiz kaferik ordaintzen ez duen lankidearena, inigo Goretizu kafe hartzen duzu eta honi buruz nik baino gehiago dakizue, baino horrelako... Gauzat esango izute, Goret iritsi zen irratsaioan dara praktika egitera, eta momentuz, utxeta bat goaz, kafeak jartzen. Utxeta bat. Gauzak horrela. Ordaindu ja, ez dugu gai hori aterako, en fin. Nik uste dut gai hau izaten dela fiska bat errepikatzen den horietakoa. Izan ere, bertso saioek badute hori ez, atal batzuetan oso pisutsuak diren gaiak izaten dira batzuk, hausnarketarako balio dutenak, askotan horretan ikusi ditugu badibidez, ez dakit semeak hartzelan duen aitaren kontakizuna, edo minbizia duela esan dioten emakumearen istorioa, baina bestetan egoten dira, arinagoak izan ere behar du bertso saio batek bietatik. Eta entzun genuen adibidez duela 2 aste, mendian galdu den bikote baten kontakizuna, larun batean entzun genuen zeharo astuna den kopilotoa, eta ni hori identifikatuta sentitu nintzen, izan ere jarri zioten bertsoa, Aitor Etxebarria Zarraga gabiolari barkatu, izan behartzuela kopiloto eta berak etzuela karneta, baina berak agintzen zuela kotxean, eta ni oso identifikatuta sentitu nintzen. Ezkondu nahi ez duen bikotekidearena entzun genuen duela 3 asteok ere zonago, beraz, denetarik. Eta bereziki denetarik ganbarako lanean. Badakizu orain arte kartzelako lana izena zuela, baino ganbarako lana dela aurten. Fernando Artola bordarik asmatu zuen txapelketako kartzelako lana, 60ko hamarkadako txapelketetan, bertsolarien denbora aukerak berdintze aldera. Eta 60 urtez kartzela deitu izan zaio txapelketan bertsolariak bakarka gai beraren aurrean probatzeko lanari. Bertsozale elkarteak ordea izen beria jarri dio aurten eta ganbarako lana da. Eta ia ohitu gara, izenera eta ganbarako lana deitzen diogu. Eta ganbarako lanean, hauek izaten dira gai potoloenak, eta hortxe izan ditugu aurten adibidez, epaiaren aurrera ekarri zaituzte, esaten duzunak ez duzugan bakarrik eragingo. Oso potoloa da, Medikuaren kontsultatik irten berri zara, telefonoa sakelatik atera berri duzu, edo beste bat, badakizu min emango diola, baina esatea erabaki duzu, edo diru kantitate handia eskaini dizute, eta zuk onartu egin duzu, edo zure egoera orain arte ezkutuan mantendu duzu, gaur laguntza eskatu beharran zaude. Tengo todo el cuerpo encadenado, las manos agrietadas, 1000 arrugas en la piel. Las fantasmas hablan en la nuca, se reabre la herida y me sangra. Hay un jilguero en mi garganta que vuela con fuego.
necesidad de girar la llave y no mirar atrás. Así que dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar Entzun dituzue ganbarako lanetako gaiak, hemen bakoitzak izaten du, ez? Entzuten duenean gaia, nik gai honekin ziur nago, ez dakit dibortzi hartzear dagoen bikotearen papera ingo nuela, edo nik ez dakit kotxea lapurtu didatela, eta... Asko esaten du guri buruz, aukeratuko genuken posizioa, edo gai horri ze bertso kantatuko genioken horrek, ez da? Bai, eta aipatu ditugu zein izan diren gaiak oso zabalak noski, eta horrengo egunetan aztertuko dugu bertsoari bakoitzak denak ez ezingo dugu noski denbora aldetik eta, baina bertso batzuk hartu eta nondik jo duen bakoitzak eta zergatik. Sé lo que no quiero, ahora estoy a salvo. Eta gorain Argentinara goaz, arratsaldeko 5 eta 4 jotzear diren honetan, ze gauza asko gertatu dira Argentinan azken orduetan, bai Euskal Herriari dagokionez, eta noski baita gure bigarren kafeko kolaboratzaile berriei dagokienez ere, zehan topatu dira. Argentinako Pampako txokotxo batean, gurekin aurten izango diren kolaboratzaileetako 3. Eta Marcos Tedini eskatu diogu azaltzeko, zer ari da gertatzen makatxinen La Pampan, eta hauxe kontatu diogu. Haupa, kaixo, zelan zauzi, zer modu zadete, ni hemen makatxin herrian La Pampan, Argentinan, Euskal Astea ospatzen, 2022ko Euskal Astea. Euskal Astea da urtero egiten den jaialdi bat, non, ospatzen da euskal kultura eta euskara ere bai. Iaz, ezin zuten egin, pandemiagatik eta horrean, eta horten berrartu dute eta erabaki dute makatxinen egitea. Makatxin da 5.500 biztanleko herri txiki bat, eta egertzen da euskal eragin handia dekola herriak, eta 1.500 pertsona etorri dira ona, eta iraultza txiki bat izan da herriarentzat. Eta jendea etorri da Argentinako leku guztietatik, baita Euskal Herritik ere, ze dau adibidez dantza talde bat Barakaldokoa da, eta gero bai joaldunak iparlekoak dira, orduan etorri da jende asko, Argentinakoak, Euskal Herrikoak bai, eta izaten ari da, ospakizun izugarri bat, eta benetan unkigarria, ze, antolatzaileek lortu dutena niretzat miresgarria da. Aurten, makatxinen denez, makatxingo euskal etxeak antolatu du jaialdi guztia, jaialdi osoa, eta benetan ikaragarria da, lan ikaragarria, eta ekitaldi asko izan ditugu, dantza, mintzodromoa, joaldunak, txosnak, erromeria, benetan sortu dute Euskal Herri txiki bat, hemen makatxinen orduan nik uste dute egiten ari direna benetan miresgarria dela, eta datorren urtean nekotxea herrien izango da, baina espero dute aste honetan bigarren kafean egotea apurtxo bat gehiago kontatzeko, eta zuek jakiteko nolakoa den Argentinan dagoen euskal kultura. Besarkada bat, Marcos Tedini, eta noski aste honetan tartetxo hartuko dugula, makatxinen izan den Euskal Aste horreten inguruan aritzeko, eta Iñaki eta Maialen gure bidaiari, gure Hego Ameriketan barne ibiliko diren, Euskal Diasporaren atzetik ibiliko diren bidaiariekin, bat egin zuen Marcosek bertan makatxinen, eta atzogabaz argazkia jaso, eta poza handi hartu genuen. Por la misma senda, las penas son de nosotros, las vaquitas son ajenas, las penas son... Eta Argentinara joateak eta La Pampa edo Pampa aipatzeak ekarri digu. Alabeharrez, Pampari ziurrenik barrenetik edo emozio handienez idatzi dion artista baten irudia.
Atahualpa Yupanqui ari gara entzuten El Arriero kantuan, baina Pampari kantu asko egin zizkion, eta orokorrean Argentinako jatorrizko herriei ere errespetua handiz kantatu zion. Argentinan jaio zen bai, Héctor Roberto Chavero eta urte askotan etzen Atahualpa Yupanqui izan, baina izen arkalako entzute izan du urteen poderioz, zaila dela arren aurreko izenari Chaverori edo erreferentzia egitea. 17. urtean, familiarekin Tucumango probintzian oporrak egin zituen, eta bertan, txundituta geratu zen bertako paisaiarekin eta musika berri bat ezagutu zuen, gero bere sorkuntzan eragin asko izango duena, zamba, erritmo eta instrumentu bereziak erabiltzen dituen estiloa, eta batez ere bomboa eta arpa indioa edo arpa indigena erabiltzen dituena. Goiz geratu zen aitarik gabe, Atahualpa Yupanqui eta egokitu zitzaion neurri batean, babak eltzetik ateratzea eta garai hartako gizartean familian alako ardura edo hartu behar ura. Eskolako maisu improvisatu izan zen, tipografoa, kronista, eta batez ere musikaria. Tenisian ere jokatu zuen, boxeoan, batez ere kazetaritza giroan aritu zen. Eta 19 urte zituela entzuten ari garen kantu hau, Camino del Indio abestia konposatu zuen. Handi gutxira, Yuyui ezagutu zuen, haran Kaltxakietan eta Boliviako hegoaldean ere aritu zen. Eta 20 urte zituela, Urdina Arrain irira iritsi zen, Entre Rios eskualdera. Gerora itzulera suposatuko zuen tokira. Bere gitarrarekin han ibili zen La Amarilla izeneko, inguru batean. Bere tokiri gustokoena zen, han topatzen zuelako akorde zifratuak eta milongak aletzeko, eszenatoki ezin hobea. Leku horretan, Goldarazen etxeko pioi gixare aritu zen lanetan, pentsa, euskal astetik abiatu gara, eta Atahualpa Yupanquiren bizitzan agertu zaizkigu Urdina Arrain, Goldarazen etxea, eta bestelako hainbat euskal erreferentzia. Yupanqui hizkuntza propio bat osatu behar izan zuen, eguneroko bizitzako bideak, paisaiak eta kontakizunak harrapatzeko. Nire hortzarako egunak harriduraz harridura, errebelazioz errebelazio igaro ziren. 31an bere lehengusina Maria Alicia Martínezekin ezkondu zen. Han Buenos Aires hirira bueltan eta hirian etzitzaion ondoegi joan. Baina dagoeneko bere kezka politikoak eta bere militantzia agertzen ari ziren eta handik urtebetera urtarrilean Kennedy anaien iraultza saiakera irigoienista hartan parte hartu zuen, La Pazen Entre Rios probintzian Gregorio Pomar koronela eta Arturo Jaurtetxe idazleare handik zebiltzan bilduta. Porrota izan zen, zalantzarik gabeko porrota, eta horren ondoren erbesteratu egin behar izan zuen Montevideora, Uruguaira. Babestu zen bertan, baina poliki-poliki bere bidea jarraitu zuen Brasilgo ekialdetik, hegoaldeko beste bate herrietatik, eta poliki-poliki Juninera itzuli zen bere emaztea, Buenos Aires probintziara. Handik gutxira banatu ziren. Soy árbol lleno de frutos como plantita y mistol. Argentinara itzuli zen 34. urtean eta hantxe garai batean hain garrantzitsu izan zen Tucumanen ezagutu zuen Nenet Pepin Fitzpatrick, piano jotzaile eta konpositore argentinar ezaguna, Sanpedrarra. Arekin harreman bat izan zuen, 58 urtez, eta emakume honek bere biziko garrantzi izan zuen harengan, noski, garaiak garai eta lekuak leku, Pablo del Cerrok bezala sinatze zuen Nenetek, eta Atahualpa Yupanquiren abesti askoren egilekidea da. Tartean, Chacarera de las Piedras ezaguna, edo beste hainbeste. Eta Chacarera hori, Mercedes Sosaren ahotsean ari gara entzuten, Mercedes Sosarentzat eta beste hainbat artistentzat Atahualpa Yupanquik ikaragarrizko eragina izan zuelako. Te voy a dar un remedio que muy bueno para las penas. Diskoso bat abestu zuen Mercedes Sosak Atahualpa Yupanquiren kantuekin, baina askoz gehiago izan dira. Han eta hemen, Violeta Parra edota Víctor Jara, Ángel Parra, Joaquín Sabina, Bumburi, edo Mikel Laboak berak abestu zituen eta adiskidetasun eta harreman handi izan zuen Yupanquirekin. Si no ha salido la luna, Caminiaga, Santa Elena, el Churquirrayo cortado. Alderdi komunistako kide izateagatik Yupanquik zentsura jasan zuen Juan Domingo Perón presidente zenean. Behin baino gehiagotan atxilotu eta espetxeratu zuten. Horri buruz, Yupanquik hause aitortu zuen. Peronen garaian urte batzuk eman nituen Argentinan lan egin ezinik.
dena leporatzen zidaten. Baita oraindik gertatu gabeko datorren asteko krimena ere. Garai haietatik eskuin-eskuko atz erakuslea hautsita daukat. Behin idazmakina bat jarri zuten nire esku gainean, eta bertan eseri ziren. Beste batzuk salto egin zuten. Eskuak kendu nahi zidaten indarri gabe utzi, baina ez ziren konturatu. Eskuineko eskua hondatu zidaten, eta ni gitarra jotzeko ezkerra naiz. Gaur egun ere, garai harietatik zenbat urtetara, kosta egiten zait si minorra bezalako akordeak jotzea. Bai, Atahualpa ikusi duen edo nork ikusten du, ezkerra dela, eta ezkerti bezala jotzen duela gitarra, baina, bai, si menor hori jotzea kostatzen zaiola aitortu zuen behin, eta gero fijatu ezkero ere, puntura daiteke hortaz. Bueno, 59an, Atahualpa Yupanqui, oraindik Txabero izenarekin ezagutzen zutena, Frantziara joan zen, eta ez izen hori erabili zuen, Atahualpa Yupanquirena. Oso kuriosoa da, ze gaur aipatu dugu, Edith Piafen inguruko efemeride hori, eta 1950ko uztailaren 7an, Edith Piafek, gonbitea luzatu zion, Atahualpa Yupanquiri, Parisen aritzeko, jotzen, berehala sinatu zuen kontratua Jean Dumondekin, eta bere lehen LPA Europan ere argitaratu zuen, grabazio konpainiarekin. Entzuten ari ganen, Minero Soi kantua, antxe zegoen eta diskorik onenaren lehen saria lortu zuen, Charles Cross Akademiak eskaintzen zuen sari hartan, 350 partaide biltzen zituen nazioarteko folklore lehiaketan. Handik aurrera, bere musika Europa guztian edatu zen, eta berak ere Europan barrena bidaiatzeko aukera izan zuen. Eta noski, Europan barrena bidaiatzen, Paristik Euskal Herrira ere iritsi zen, lehenago Donostiara, gerora Donibane Loitzunera, etan izan zen harremanetan Mikel Laboarekin. Oso ezaguna da, Laboaren bizitza ezagutzen dutenentzat, edaren musika egintzan sakondu dutenentzat, Piedra y Camino kantua. Hain zuzen ere, Laboak Euskaraz abesten hasi aurretik eta musikarekin harremantzen ari zela, aitortu izan du inoiz, Atahualpa Yupanqui eta Violeta Parra Amerikarren musika asko gustatzen zitzaiola. Eta esan dudan bezala, behin Donibane Loitzunen abestu zuen Atahualparekin batera. Nolako harremana izan zuten galdetu zioten behin eta arka alaxe esan zuen, ez? Duela 50 urte, pentsa entrevista gauzatu zenean eta Laboa bizirik zenean, irratian Labaka Letxera eta Sebal Kaiman abestiak entzuten zituela, eta 55. urtean lagun batek Bordeletik eta Atahualpa Yupanquiren disko bat ekarri ziola Mikel Laboari. Berarentzat ikaragarrizko kolpea izan zela. Han Donibane Loitzunen jozutenean harreman oso nahi egin zuten. Bezperan joan ziren eta parrandatxoare egin zuten. Hala ere Donostiara etorri zen lehenago, eta bertan abestiak kantatzen nituela azaldu nion, aipatzen zuen Laboak, eta oso harreman ona egin genuen. Piedra y Camino izena du Laboak ezagun egin zuen, edo berarekin behintzat guk ezagutu dugun Atahualpa Yupanquiren kantu hau, eta Argentinatik, makatxinetik eta euskal astetik abiatuta, egin ditu bidaiak, Brasil, Bolivia, Argentina, Paris, Donibane Loitzune, Donostia, eta zuen belarrietaraino, Euskal Herri guztiraino. Hauxe kantatuko dugu zuekin, edo hauxe entzungo dugu zuekin, eta Laizter firfiran. Suediara goaz, bidaiak ez dira amaitu. Gure kontakizun erotikoa sauna batera du. Bai, xopineko saunara. Me acusas de no quererte, no digas eso. Tal vez no comprendas nunca, vida, y porque me alejo. Tal vez no comprendas nunca, vida, y porque me alejo. Es mi destino, piedra y camino de un sueño lejano y bello, vida, y soy peregrino de un sueño lejano y bello, vida, y soy peregrino.
Por más que la dicha busco, vivo penando. Cuando debo quedarme vida y me voy andando. Y cuando debo quedarme vida y me voy andando. A veces soy como el río, llego cantando y sin que nadie lo sepa vida y me voy llorando. Y sin que nadie lo sepa vida y me voy llorando. Es mi destino, piedra y camino de un sueño lejano y bello vida y soy peregrino de un sueño lejano y bello vida y soy peregrino. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Badagoeneko kontatu dizuegun bezalaxe, gaur bigarren atala izango duzu entzun gai firfiran kontakizun erotikoetan oinarrituta bigarren kafearen podcast umela entzun gai izango duzue segituan. Kaixo Maitiarekin elkarlanean egindako lana dugu eta Kaixo Maitiaren kontakizun erotikoen lehiaketatik hartutako hainbat testu guk uin bilakatu ditugu zuekin elkarbanatzeko, baina noski amabostean behin aurkeztuko dizuegun atal berri bakoitzak badu bere autorea, eta ari aitortza egitea ezinbestekoa zaigu. Telefonaren bestaldean dugu Mikel Kasuso, hain zuzen ere, lehen aipatu dizuegun, bain shoppingeko saunaren sortzailea. Mikel, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon, eskerrik asko. Aipatu genuen pasaden astean, kontakizun erotiko hauek oso desberdinak zirela, bakoitzak, helduleku batetik jarraituta idatzi duela bere ipuina edo kontakizuna, eta gaur entzungo dugun honetan, Suediara bidaiatuko dugu sauna batean gertatzen den zita zirraragarri bat ezagutzera. Hasteko lehenengo galdera, nola otu zitzaizun honi buruz idaztea, eta bigarrena indiskrezioa ez bada, zuan izandakoa zara, ez da? Bueno, bai, ni Erasmus ikaslea izan nintzen Suedian, eta, eta saldu behar Suedian saunak zer nolako garrantzia daukan. Eta, hortikan hartu nuen ideia, inspirazioa, giroa, eta hor kokatzea erabaki nuen kontakizuna. Askotan idazten dituzu kontakizun erotikoak, edo ikusi zenuen lehiak eta hau martxan zela eta orduan animatu zinen, nolakoa izan da prozesua? Bai, nik kontakizunak idazten ditut, baina erotikoa hau izan da lehenengoa. Beste motatako kontakizunak idazten ditut, normalean. Eta lehenengoa izan da, baina agian ez azkena, ez da? Ez, espero ez gehiago idaztea, eta gustatuko litzaidak ere urrengo, beste lehiaketak badaude edo berriz antolatzen baduk, Maitiak lehiaketa, berriz aurkeztea, noski. Aizun, Mikel, noski, galdera hogaizki uler daiteke, ze galdetu behar izutzen bat duen autobiografikotik, eta azalpena badator ondoren gertatzen den harreman horren inguruan autobiografikotik duen ez dizut galdetuko, baina hor bai somatzen da, Erasmus giroko euskal lagunarekin harremana, espainola zarela esan ditzure lagun honek, eta hau kuadriari ez digu kontatuko, hor badaude, hainbat ez dakit, erreferentzia, akaso bai direnak autobiografiko xamarrak? Bai, nik uste dut giroa, Euskal Erasmus ikasleok beti, bizi izan ditugun egoerak izan daitezkeela Erasmusean gaudenean, eta bai, hori bai islatu nahi izan nuen kontakizunean.
Eta Erasmusaren inguruan ere izaten da, beste aurriritzi bat, alegia, harremantzeko oso egokiak direla Erasmusak, eta ez dakit, benetan ala delako edo bestela, baina zure kontakizun hontan behintzat, imaginario hori bai islatzen da, ezta? Bai, islatzen topiko bat izan daiteke, baina bueno, egoera kokatzeko aproposa iruditu zitzaidan Erasmusa, eta, bueno, hor sortzen dan giro hori, pues, hain ezberdina etxearenarekin alderatuta. Guk ahotsa jarri diogu, eta, bueno, ahotsa eta musika eta doinuak eta denetarik, baina entzulei esan behar diogu, Mikelek berak oraindik ez duela entzun. Ez du inork entzun. Ez du inork entzun. Entzuteko urduri zaude, Mikel? Bai, urduri baina gogoz entzun dut. Hemen aitortu behar dizugu gozat, Mikel, Goiurik udantzear, bueno, halako atmosfera sonorri guztia sortu du, noski bere imaginaziotik eta kasozuk entzuten dituzunean hainbat zarata pentsatuko duzu, aurrela zen edo hau ez, baina tira, lizentzia batzuk hartu ditugu hortarako, eta espero dugu zure gustuko izate seguri errelatoa, guri kontakizun asko gustatu zaigu Goiuri. Noski, gainera gauza bat galdetu behar dizugu, guk ikerketa bat egin dugu eta guri iritsi zaiguna da bankopingeko sauna, banshopingeko sauna esaten dela, baina orain zuri galdetu behar dizugu, ea benetan ondo ari garen edo banshopingeko sauna ez dagoen ondo. Bai, oso ondo, horrela oskatzen da, bai, bankshopping, bai. Asmatu dugu. Bai, asmatu duzu, Goiuri pozik utzi duzu beraz. Bueno, Mikel, segituan entzungo dugu beraz, eta gero plataforma digital guztietan, eta podcast plataformetan izango da entzungai, bazuk ere zure inguruan elkarbanatzeko, edo akaso autobiografiko xamar izan daiteken beste lagunark zerbait izan duelako tartean, edo ez dakigu, baina zer esango zenioke entzuleari, bueno, kontakizun hau entzun aurretik, nondik interpretatu beharko telukeen, baote denor esplizitoki esatzen ez den, baino zuk presente egotea nahi zenuken ezaugarri edo bestelako informaziorik? Bueno, ez aquí, nik uste du, espero de entzuleek pues, ondo pasatzea eta gogoz entzutea edo irakurtzea eta besterik gabe, harridurarako tokia egitea. Azkeneko galdera bat egingo diogu Mikeli. Mikel, zu Gilbert Bekoren zalea zara edo aprobetxatu duzu ipuinan sartzeko ondo zetorrelako? Bueno, esan bezagut baiet. Frantziar musika asko gustatzen zaidala. Ondo dago, beraz, ari gara hemen deskubritzen autobiografikotik uste, baino gehiago dagoela, eta ez gara gehiago, esan Mikel. Zerbait. Ondo, ez gara txetasunetan sartuko. Mikel Kasuso, banshopiniko saunaren egile, mil esker lan hau egiteatik, ze lan hau egitetik, guk ere zuekin, eta gaixo maitearekin elkarranean firfiran sortu dugu, eta gure entzulen gozamenerako izatea. Espero dugu, beraz, besarka handi bat, eta izango dugu elkarren berri. Mil esker, besarka bat zui. Aio. Little bit of wine, smoking up. Little bit of wine, walking up. Have you smiling again? I will always be your mediator. I will always be your mediator. Let me talk to him, let me be your friend. He's no good for you, he don't need your help. Been friends to me, and you can thank me later. Aizue, 22 minutu arratsadeko 6etarako, eta firfiran podcastaren, bigarren kafearen podcastu melaren bigarren atalau, zuekin elkarbanatzeko momentua heldu da. Banshopineko sauna. Eskubatekin entzuteko podcasta dau, beraz,
zaudetenean zaudetela, prestatu behar bezala. Tximeletak sabelean suge batek estutuko bailizun barrena, elurretan zehar abiatu zara auzoko saunarantz. Zirrara hori mundiala duk. Esan dizu Beñatek arratsaldeko zita aipatu diozunean. Sexuaren aurreko urduria, azal berriaren iragartzea, misterioaren aitzineko ezinegona, mundialak dituk, eta enbidia ematen diak. Errepikatu dizu Beñatek, eta zuk agian ez dela ondo aterako. Ez dakizula neskak benetan zer nahiko duen. Hankasartzeko beldur zarela. Horregatik, Aizak, horregatik dituk tximeletak sabelean, txortan egitea ziurtotu bau, ez lukek inolako graziarik izango. Ipuin bat irakurtzea bezalakoa duk, aldez aurretik, bukaera baeki, akabo. Besarkada batekin eta zorte ona opatzen agurtu zarete Banxopineko kale elurtuetatik auzoko saunarantz abiatu zarenean. Banxopineko unibertsitatean Erasmus ikaslea da neska, zu bezala, eta Ritz Hergar pabean orain dela 5 egun ezagutu zenuenean, bere izenagatik galdetu zenion. Natalie. Bordelesa da, azal zurikoa, frantziarrak bakarrik izan daitezken bezala, betile luzekoa, eta begiratu zintuenean irribarre egin zizun ez soilik ahoarekin, baita masaiekin eta begiekin ere. Hau nahikoa zen zuretzat, eta asko hurbildu zinen. Eta Natalie, Gilbert Becauden abestiura, zure kutxunena dela esan zenion. La place rouge était vide. Devant moi marchait Nathalie. Harritu eta ziztu bizian, masaiak gorritu zitzaizkion. Elisa, Manon, Margot, Desire, Judith, Jen, deituta ere zure abesti gustokoena dela esango zenion. Abantaiaren bat izan behar baitu musika frantziarra ezagutzen. Elle parlait en phrases sobres de la révolution d'octobre. Ingeles hankamotz, baina eraginkorraz elkarrizketa suediar ohituretara bideratu zenuten. Eta bizizareten auzoan ikasleentzako saunak daudela esan zenion. Etzekien. Gaur geratu zarete biok saunara joateko, bakarrik. Suge bat barrenean kizkurtuta bazenu bezala sentitzen zara, bihotza zoro. Ez dituzu ez da nabaritzen ere aurpegian itxasten zaizkizun elur malutak. Ez haitxo txoloa izan, inoreztu gehatzen ezagutu berri duen batekin saunara joateko, beste asmorik ezpadik. Baina zu ez zaude ziur. Agian, bulkada batean esan zizun saunara joateko. Agian, edan da zegoen. Agian damutu da. Agian. Begiratu bikinia, zenbat eta kolore biziagokoa, orduan eta hobeto. Zenbat eta txikiagoa, orduan eta hobeto. Goiko zatia eta behekoa kolore ezberdinekoak badituk, hobeto. Eta zuk txorakeriak baino ez direla horiek, erantzun diozu. Baina barre egin eta apur bat lasaitu zaitu. Apur bat. Borladun txanoa jantzten du Natalik eta ileizpiak agertzen zaizkio bertatik. Izotz zuriz zipristinduak. Sabelean daramazun sugeak berriro ere estutu dizkizu barneak ikusi duzunean. Agurtu duzu, suediarrez, eta irribarre egin du eta hitz berekin erantzun. Frantsesa da, ez suediarra, eta masaietan bina musu emateko hurbiltzera ausartu zara. Nataliren eskularroen azpikoatzak antzeman dituzu zure besaurrei helduta. Musu lotxatia izan da, doi Espainiak masaien aurka, eta hotzagatik desitxastea kostatu zaizue. You look beautiful, esan diozu, aldez aurretik entxeatutako doinuan. Naiz eta zuk bezala, beroki potoloa eta kokotxerainoko bufanda luzea daramatzanez, zinez ezin zaion gorputzaren silueta hauteman. Natalik ez du irribarrea galdu. Eta ingeles traketxean... Iutxo. Batekin erantzun dizu, eskuarekin kolpetxo txiki bat emanez zure bularrean. Honi ba, proposatu diozu saunara sartzeko. Eskaileretatik jetxi zarete, ikasleen korridor deituriko logelen azpiko pasillora iritsi arte.
Eskuinaldean garbitegia dago, eta bertatik, arropa saskia eskuan ateratzen ari den bikingo itxurako suediar bizartxu batek begirada mesfidati bat bota dizu zuri lehenik. Jakin minezkoa Nataliri ondoren, eta inbidiazkoa azkenik zuri berriz ere. Alaiago sartu zara ezkerraldean dagoen saunara. Lehenengo ordua Natalik erreserbatu du, bigarrena zuk, eta hirugarrena Beñatek, zuk eskatuta. 3 ordu, nahikoa, gehiegi, gutxiegi. Atea itxi duzue sartu zaretenean. 2 gela daude, lehenengoan maila eta ulkiak, eta bigarrenean oholez tapizaturiko sauna. Coca-Cola lata bina atera ditu Natalik eta mailan utzi ditu. Kanpoan hartu duen elurretan bilduak, hotz mantentzeko. Zuk erruletan temperatura zehaztu duzu. 60 gradu, ertaina. Hitzik esan barik arropak erantzi dituzue bainu jantzian geratu arte. Natalik, zuk bezala, arropa azpian eraman du bainu jantzia. Bikinia berdea da. Sabelaldea estutzen dizun sugeak berriz eraso dizu. Berriz bihurritzen zaizkizu esteak Natali bikinian ikusi eta segituan. Oraintxe bertan kenduko zenioke krabelin zuri bati ostoak kentzen zaizkion bezala. Edo hobeto, gustatuko litzaizuke ark zuri bainu jantzia kenaraztea. Maira igoaraztea eta zure gainean jartzea. Behatzak bere larrufina arakatzeko irrikatan dauzkazu. Baina beldur zara, Natalirentzat sauna hau, azken finean, sauna bat besterik ez den izango. Biok sartu eta metro bateko tartearekin eseri zarete saunaren barruan. Ze zuria den, elurretan ezin zen hainbeste sumatu, baina saunaren egurraren aurka bere azalaren kontrastea oso nabaria da. Ez dakizu ondo zerekin hasi elkarrizketa, eta berezko suediar saunak isiltasuna eskatzen duen arren, deseroso egia suertaliteke mutu geratzea. Hautsi du isiltasuna Natalik ontzi batean dauden harri bero batzuk seinalatuz. Eta pozik zaude erakutsi halko diozulako. Luk, elurra hartu eta harrietara jaurti duzu. Urruma batekin lurrundu eta laino bero eta itogarri bat gorputza inguratzen nabaritu duzu. Awesome. Sap mira joan zinenean ikasi zenuela esan diozu. To where? Lapland, in the north, jaski txakurrek tiraturiko leratan ibili zinatela izoztutako laku baten gainetik. Bertan zulo bat egin zenutela, ura atera eta ikatzezko sauna batean erabili. Begi zabalekin entzuten zaitu. Berare joango da, aste batzuk barru, bere frantses taldearekin. Giroa sargoritsua da hitz egiteko eta arnas hartzeko aldi berean. Eta arnas estuka bukatzen duzue. Bularrak gora eta bera mugitzen zaizkio Nataliri sakonki hartzen duelarik. Lurrun eta izerdi perlak ditu azalaria txikiak. Distira egiten du. Adatsak kopetara itxatsi zaizkio. Zuri ere, eta bainu jantzia izarretara. Our guide in Lapland entered naked into the sauna. Sapmin zenuten gida saunara zuekin biluzik sartu zela. Oh, why? Ez omen da higienikoa bainu jantzia jantzea. Itxasten delako, hain justu. Eta izerditzea eteten. Egia dela esaten dizu, sutan daukala orain bikiniaren ehuna. If you want, nahi baduzu, atzera ezinezko pausoa da. Txinparta batek gorputza zeharkatzen dizu Nataliren begietan bere erantzuna asmatzen saiatzen zaren bitartean. D'accord. Mantxo askatu duzu zure bainu jantziaren lokarria eta mantxo irristatu hanketatik bera. Neskak eskuak bizkarratzera eraman eta bikiniaren goiko atala askatu du. Berdin behekoa. Hitzak soberan daude. Zuria bazuen azala, zuriagoak bularrak. Pubiseko biloa lerroan moztuta dauka. Etzara bere gorputza begiratzeaz lotxatzen. Bera ere ezkutatu gabe zureari begira baituzu. Esku hurbiltzen dizu Natalik eta laztantzen diozu. Kanpoaldean, izotzak azalak itxasten zizkizuen. Orain, izerdiagatik labaintzen zarete. Ezpainak elkartu dituzue eta bere izerdi gazia dastatu duzu.
Mingainek elkar topatu eta ezagutzen dabiltza, eta hoei darien atxak nahastu dituzue, baita gorputzen izerdiak ere. Intziri bat egotzi duzu Natalik eskutrebez zakila hartu dizunean, eta zuk, bilo lerroaren ertzak jarraitu dizkiozu behatzez. Behatza irristatu diozu beheraka, bulbaren Espainen toles izerdituetatik. Atsegin du, eta atsegin duzu. Lurrun odei batek inguratzen zaituzte eta Natalik eskuak sorbaldetan bermatu dizkizu. Gehiago nahi du, eta gehiago nahi duzu. Egurrezko oholtzen gainean bere aurrean belaunikatu eta izterren barnealdeak musukatu dizkiozu. Astiro, pixkanaka igoz. Natalik behatzak hilean ondoratzen dizkizu, eta gorputz osoa tenkatzen du bulbara iristen zarenean. Nataliren izerdia, lurruna eta fluxua nahasten zaizkizu mingainean. Kostata hartzen duzu arnasa, baina ez duzu gelditu nahi. Eta berak ere ez du gelditzerik nahi. Azkazalak buruan iltzatzen baitizkizu. Espasmo txikitan bibratzen hasten den bitartean. Osorik lertu arte. Arnas estuka banandu zarete. Lurrun sargoriak birikak betetzen dizkizu, eta buruak kanpoko aire freskoa hartzera bultzatzen bazaitu ere, jauzika eskean. Natalik ermamia glandetik igurtzen dizu, zure desioa areagotuz, eta adats nahasi eta izerdituen atzetik irribarrea ikusten diozu berriz. Natalik jeiki eta saunaren aterantzoa, oinutsik egurrezko holtzen gainetik. Ipurdi zuria, binbili bonbolo, ezker eskuin mugituz. Elurrarekin dator. Hitzik egin dezazun astirik eman gabe ahoan sartu eta zakiaren ganantz makurtu zaizu. Natalik amultxuki besarkatu dizu zakila Espainen artean eta suaren eta izotzaren arteko sentsazio bat dena zakilaren tontorretik gorputz osora edatu zaizu. Zure zakilaren beroak eta neskaren Espain hotzak borrokan baleude bezala, elurrurtua txirrioan dario zakila inguratzen dizun ahoaren ertzei. Izerditan blai zaude. Tantak begietan ere sartu zaizkizu eta nekez ardezakezu arnas. Eskuekin, helduleku bat topatu nahian zabiltza Natalik bakerik eman ez dizularik. Aigo, furfuiatu duzu. Eta Natalik alde batera egin eta hazia zorura jaurti duzu. Egurroltzen artetik isurtzen ikusi duzue tantaz-tanta. Lurrunak birikak bete dizkizu, Nataliren aldamenean esertzen zarelarik. Bero aitzela da eta saunaren gelatik ateratzeko eskatu diozu. Suediarrek laku izoztu batean murgiltzen direla diote saunatik atera eta berehala. Baina zuek dutxa epel bat hobetsi duzue. Nataliren gorputza ur txorrotaren azpian miresteko profitatu duzu eta nola horrazten dituen adatsak eskuekin. Coca-Colak edan dituzue eta zuei buruz solastatu. Zergatik aukeratu zuen Suedia. Zergatik aukeratu zenuen Suedia. Urrepelak logalea eragiten dizu eta Natali konturatu da. Laster hurbildu baitzaizu eta mingainerekin zurea bilatu. Coca-Colaren azukrea eta izerdiaren gazia dastatu dituzu bere ahoan. Dutxaren azpian musukatzen jarraitu duzue. Eskuekin ipurdi masaia ferekatu dizu. Ferekatu diozu. Laster hasi zaizu berriz zakila igurtzen, eta apurka handitu da. Mai gainean utzi dituzun galtzen poltsikotan miatzera joan zara, eta kondoi hartu. Saunara itzuli zarete, lurrun odei beroak kolpatzen zaitu. Eztarria astutzen dizun eskua dirudi, eta Natali ere marruka dabil, baina ez duzu aukera galdu nahi. Euskal Herrian ez dago horrelako saunarik, edo ez duzu ezagutzen. Esertzen zara, egur beroa ipurdian nabaritzen duzu, eta Natali zangalatraban gainean kokatzen zaizu. Kondoia jarri, berriz musukatu eta berak markatzen dizu erritmoa. Eskuak lepotik inguratzen dizkizu. Segituan izerditu zarete eta bion azalen ukitzeak soinu bereziak botatzen ditu. Pusika busti bat iguztean bezala.
beroa handia da. Ahoa zabaltzen duzu arnasa hartu nahian. Nahikoa ez duzula sentitzen duzu eta sua trakeatik doakizula. Natalik erritmoa azkartu dizu. Beste ahokada bat ematen tematzen zara. Lurrunak sauna oso hartu duela iruditzen zaizu, eta Natali ere ezin duzu ikusi. Beste ahokada bat, baina sua. Beste bat, sua baino ez. Aizak, azkenean, sustu ederra eman diguk. Beñaten ahotsa entzun duzu begiak ireki dituzunean. Biluzik zaude oraindik, baina lehor. Zurea ez den ohe batean. Beñatena da. Beñaten gelan zaude. Jaikitzen saiatu zara, baina galarazi dizu. Ez da pentsatu ere, Coca-Cola bat edaten ari da. Non dago Natali? Galdetzen diozu murmurio batean. Zurea iruditzen ez zaizuna hotsaz. Bere korridorera joan da, arropaz aldatzera, baina laister itzuliko dukona ezkezkatu. Natalik deitu nau ire esakelakotik, erabat asaldatuta, konortea galdu duanean sauna barruan. Por cierto, ea ni nintzen The Friend of the Spanish Boy galdetu dit. Euskal Herrira itzultzean hobe kuadriako hemen horrela orkesten aizela aipatzen ezpadiege. Beñaten ahotsak lasaitu zaitu, bigarren ez gaur. Oraindik burua bueltaka dabilkizu. Beñatek izketan jarraitzen du. Zelako nahaspila, kondoia nik endu behar izan diet, itzein barko du hortaz. Hankak goian jarri dizkiagu eta gero ona ekarri. Eskerrak eman nahi dizkiozu edo, baina indarrik gabe geratu zara. Natalirekin ere egon nahiko zenuke. Neska hori mundiala duk, ikusi beharuen nola begiratzen induen, nola kezkatzen nuan igatik. Inbidia ematen didek. Perla zuri polit baduk, kanpotik eta barrutik, aizak. Serioago dago orain Beñat. Bugdo eta Euskal Herria gertu dituk. Aukera ederra duk Natalirekin, Etzak galdu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bi minutu terdi arratsaldeko 6etarako eta gu dagoeneko, agurtzen hasteko moduan gabiltza, hainbesterako astelena ere ez da izan, Goreti? Bueno... Bai, neska, ze pesimismoa. Boiuri, altza burua eostuna etortzen bare. Ni arkina, Hoxe. Noski baiet. Disimuluaren erregine. Noski baiet, no, bueno. Apale. Basandakoa entzule, gureak egin du gaurkoz. Eta dagoeneko batzuk mantalak etxera esateko esaldia daukate buruan, naiz da astelena izan. Gaur mantalak etxera ez, Gaur ez? Gaur lotara. Deskantzatzera? Edo astelenari hor dago. Festa? Adibidez. Zuk nahi ezuna da sareko jaialdia luzatu. Ez litzateke gauza txarra izan.
Baina, gaurkoz, hementxe amaitu behar eta agurtu behar, horixe, arratsaldeko 6etan lekuko hartuko digute, harian informazioaren tartean, eta bihar izango gara bueltan arratsaldeko 4 eta 5etan, Goreti Oreja Mitxelena, bihar arte. Bihar arte. Goiuri Zeizarandia, bihar arte. Bihar arte. Eta zuri entzule plazer baduzu, hementxe izango gara arratsaldeko 4 eta 5etan. Juan Ignacio Artxoaga estrenatuko du ortengo denboraldian, errealitateak ezur indo-europearra omen da. Eldorri, eta horrez gain, badakigu, Beñat Gereka gurean izango dugula, hain zuzen ere, itsasoak pizten gaitu dokumentalari buruz aritzeko. Abixu bat, ez lapurtu aterkia inorri. Zalpeni dauka ez, ezta? Lapurtu egiten dituzte aterkiak dendetara sartzen zarenean, eta euri ari du beraz, ez lapurtu aterkirik. Bueno, elementu komunista da, hori azalduko dizuet bihar, maite dute. Hala, izan ondo aio! Tíralo. Keep calm and bigarren kafea.